Pandemiak asko afektatu dau Kolombia, ez? Multzo landan, eremu danetan. Baina esan behar da, Kolombia arazo oso handiak dituela. Bai pandemiarekin, itxi dira muga danak, Ekuadorerako muga, Venezuelarako muga, Brasilerako muga, Panamarako muga, horrek bai egin dau herrialde moduan importazioak eta zailagoak izatea. Arazoak, Kolombiak dakan arazo handiena bakearen asuntoa da. Bakearen hitzarmena lortu zen, baina bakea ez da existirutzen. Bakea ekarri dute, bakea izen da programa politiko bat eta itxura aldaketa bat eman dutza Kolombiari ez, baina gero nekazal munduan, hirietatik kanpoko mundu horretan istiluak eta jarraitzen den egoera ez da hainbeste aldatu. Gu lan egiten dugun kolektiboekin, batez ere berziklatzaileena, minimo vitalaren eskaera da, euren eskaera handiena. Minimo vitala momentu honetan Kolombiarako $1,5 da. Familia horrek bizi dira $1,5. Hori da jasotzen dutena, berziklaia jasotzen duten einean, eroaten dutena, saltzera, eta zen enpresa desberdinetara, erosten da bera berziklaia, eta gutxi gora bera horren $1,5 eta $3 artean jasotzen daue produktu hori saltzea. Hortan, ezin badie urten, ikusten duzunez oso egunerokotasunean bizi da jendea da, kolektibo zaugarrienak hori daukie. Eta berziklatzaileen aktibitateari begira nahi dugu erakundea, 2020an baldintzek eraman zuten erakundeen antolamendu hori, bigarren graduko erakunde batean formalizatzea. Eta horrekin zerbitzu publikoko aprobetxamenduari aktibitateari bidea ematea. 2021 baterako nekazaritzan proiektu bat daukagu emakume pastoekin. Pastoak dira Kolombia hegoaldeko indigena talde bat, eta resguardoetan bizi dira, hortan resguardoen autonomia daukate, ez? Eta hor egin dugu, euren azkenean monokultiboaren menpean bizi dira, bai esnearena eta gero bai ilarrarena ere. Eta horrek daukan arazoa da, menpekotasun handia sortzen diela. Hortan, dibertsifikazioan gabitz lan egiten nekazaritzan, eta taldeak antolatzen dibertsifikazio hori saldu ahal izateko eta komerzializatzeko. Guk mundukide moduan lan egiten duguna da jendearen desarrollo batean, desarrollo ekonomiko-sozial batean. Eta hori ezin da geratu. Azkenean guk egiten dugun lan kolektiboekin, koronabirusa etorriko da, joango da, baina eurak kolektibo moduan beste arazo asko dauzkate, hezkuntzaren arazoa, klase mailen desberdintasunaren arazoa, eta hori ez da aldatzen, horrek konstante jarraitzen dau, eta gure lana pixkatxo bat hori etetean doa,